Bai, bigarren galdera, lehen sektoreak badu etorkizunik gazteentzat Euskal Herrian? Hombre, nik pentsatzen dut baietz, eta gu helburu horrekin gaude lanean, eta nahi horrekin gaude lanean. Eta gaina nik uste ezinbestekoa dela. Gazterik ez badago, sektorerik ez dago. Orduan, sektorea nahiko bagenu, gazteak sartu behar dute sektorean. Deno dakigu, sektorea oso zaharkitua dagoela. Eta errelegu beharrean, eta nahilean eta eskean dagoela. Eta sektore horretan gazteak sartez badira, pues akabo. Egia da, oso zaila dutela. Eta lehen esan dudan bezala, oso zaila dute berez azpituerik ez dutenak, hau da, sektoretik ez datozenak. Badaude hor, hainbat programa, gaztenek bezala, oso ondo ari dena funtzionatzen, baina ez dira iristen gehiegi, eta hor badaude gauzak nun hobetu behar dianak. Lurrera heltzea gazteak, lurrik ez duen gazteak nolabait lurra eskuratzea, finantziazio moduak, baita ere beharko genuke mensaje positibo bat bidali gazteei. Azken baten, beti lehen sektorea aztertzen denean medioetan beti mensaje negatiboa dira. Eta lehen sektoreak baditu gauza onak eta gauza on horiek ditugu azpimarratu beharra eta azaldu beharra. Eta horiekin gazteak erakarri. Nik orokorrean esango nuke gazteak badaudela. Eta guk hemen egia esan, eskolan ikasleak baditugu, eta ikasle kopuru handia erabiltzen dugu. Gero gertatzen dena da, ikasle horik txertatzea sektorean asko kostatzen da. Egia da baita ere, etortzen diren ikasleak gazteak dira, heldutasun behar dute. Ikusi behar dugu, lehen sektorean lana egitea, enpresaten lana egitea dela, enpresa bat montatzea, eta gazte batei ezin diogu exikitu 18-20 urtekin enpresa gizon bihurtzea. Hor erdibideko bide bat egin behar dute. Hau da, beste enpresa batean, beste esplotazio batean lana egin eta heldutasun hartu. Eta gauza hori danak artikulatu behar daude eta politika egokiak egin gazteak txertatzeko. Esan dut, gazteak masa kritikoa badago, gazteak badaude ilusioz eta gogoz lan egiteko. Behar duna da, hoiei bidea errestu, zabaldu eta eman. Eskerrik asko, Jose Javier. Ez horretik.